Storeek lagunduko dizute. Laboral Kutxa, bada beste modu bat. Gabon, Eusko Legebiltzarrak argi berdea eman dio Euneiz Unibertsitate pribatuaren proiektuari EH Bildu eta Elkarrekin Podemos alderdiak izan dira kontra bozkatu duten bakarrak. Bien bitartean, Legebiltzarrean bozkatzen aritziren unean, gehiengo sindikalak, Ernaik eta EHUko ikasleen kontseiluak elkartaratzea egin dute. Euneiz Euskal Autonomia Erkidegoko unibertsitate pribatu gisa aitortzeko lege proiektua onartu dute Eusko Legebiltzarrean goizean. EAJak, PSek, PP Ciudadanosek eta Voxek babestu dute proiektua. Es un éxito social. Es que bienvenida sea Euneiz. Aldiz EH Bildu eta Elkarrekin Podemosiu kritiko agertu dira. Gaurko bozketekin, gure sistemara, gure unibertsitate sistemara, irabazi asmoa duten unibertsitatei sartzeko, alfombra gorria jartzeko aukera bozkatuko da. Esesko borobila izango da, ez bakarrik arrazoi ideologikoa engatik, ere bai, baina batez ere arrazoi ideologiko horiek atzean, arrazoi tekniko, politiko eta legalak daudelako. Lege proiektua onartuta Euneiz Euskal Goi Hezkuntza Sistemaren parte izango da, Euskal Herriko Unibertsitate Publikoarekin eta Deustu eta Mondragon Unibertsitate pribatuekin bat. EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek ordea behin eta berriz azpimarratu dute Euneiz Unibertsitateak irabazi asmoak dituela eta ez dutela bat egiten horrelako proiektu batekin. Testuinguru honetan subiranistek Euskal Unibertsitate sisteman jarri nahi izan dute fokua eta bereziki Euskal Herriko Unibertsitate Publikoan. Euskal Unibertsitate sistema bera aldatzea da gure helburua eta beraz, etorkizunean esan dudan bezala, unibertsitate sisteman eta unibertsitatearen publikoaren finantziazioa blindatzea da guk bilatzen duguna eta aipatu den bezala ere, irabasteko asmoa duten unibertsitate pribatuen mehatxua ixtea. Bien bitartean Legebiltzarrean bozkatzen ari ziren unean gehiengo sindikalak Ernaik eta EHUko ikasleen kontseiluak elkarretaratzea egin dute Euneiz Unibertsitate elitista pribatu gisa onartzaren aurka. Ernaik adierazi du hezkuntzaren elitizazioaren isla dela Euneiz, ikasturte bakoitza 8.000 euro ordaindu beharko delako eta gainera enpresa pribatu honek diru publiko jasoko duelako. Eta Euneiz izpide dugula 200 gazte inguru elkartu dira hezkuntza eta burujabetza ardatz izan dituen Ernairen jardunaldi nazionalean. Besteak beste, Euneiz Unibertsitate pribatuaren proiektua, gazteen buru osasuna eta gazteen parte hartzea politikan izan dituzte mintzagai. Hala hezkuntzaren merkantilizazioa hitz egin du sortuko Peio Otxandianok ere. Euskal Herrian hezkuntza sistema kolapsoaren atarian egon daitekeela esan du eta honek aukera leiho bat ireki dezakeela beste eredu bat proposatzeko gainera. Proposamen hori Euskal hezkuntza sistema publiko, feminista eta burujabetzarako bidean egin behar dela iritzi du. Bestaldetik, Euskal gehiengo sindikalak protestak egingo ditu lan, pentsio eta bizi baldintza duinen alde abenduaren batean Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Euskal gehiengo sindikalak mobilizazioak egingo ditu abenduaren batean lan, pentsio eta bizi baldintza duinen alde. Hego Euskal Herriko hiriburuetan goizean eta eskualdeetan arratzaldean. Gaur agerraldia egin du Euskal gehiengo sindikalak deialdiaren nondik norakoak azaltzeko. Janire Landaluze Elako eta Handika Perez Labeko ordezkariek hartu dute hitza. Hala, Landaluzek nabarmendu du garrantzi handiko unea bizi duela Hego Euskal Herriak. Hainbat erakundek erabaki dugu aldarri multzo bat osatu eta horiek lortzeko mobilizazio bateratuari ekitea. Bat gatoz, garrantzi handiko unea dugula hau. Izan ere, Landaluzek ohartarazi du Europako funtsek trukean eskatuko dutela doikuntza sozialeko neurriak eta zorroztasuneko aurrekontu politikak. Eta horien baitan hartuko dituzten erabakiek etorkizuneko bizi eta lan baldintzak zehaztuko dituzte. Urte bukaerarako hartu nahi dituzten erabakien araberakoak izango dira etorkizuneko gure bizi eta lan baldintzak. Gainera, ordezkariaren esanetan, lan eta pentsio reformak baldintzateko ere deitu dute abenduaren bateko protesta.
Gutxi dakigu, baina dakigun horren argitan aurreko urteetan esarritako murrizketak ez dira indargabetuko. Eta pentsio sistema publikoa ere ez da sendotuko. Horrela, aldarri multzo bat osatu eta horiek lortzeko mobilizazio bateratua egingo du Euskal Gehiengo Sindikalak. Halaber, sindikatuek dei egin diete gizarte mugimenduei deialdiarekin bat egin dezaten. Aprobetxatzen dugu eta dei egiten diegu gizarte mugimendu guztiei gurekin bat egin dezaten. Eta elkarrekin lan egin dezagun abenduaren batean, mobilizazioak alik eta zabal eta handienak izan daitezen. Sindikatuek beharrezkotzat jo dute bat egiteari esaterako Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak deitutako azaroaren 13ko mobilizazioak babesteko. Hala ere, mobilizazio sorta horretan greba orokorra ere deituko ote duten ez dute argitu. Bilbon ere prentzaurrekoa eskaini du EH Bilduk azaroaren 20rako deitu duen manifestazioaren karietara. Alderdiko kide Sonia Jacintok hartu du hitza, zeniden ordezkari gisa aritu den Olatz Iglesiasekin batera. Aste honetan jakin dugu, torturaren aurkako Europako batzordeak Espainiako estatuari eskatu diola euskal presoi ezartzen zaizkien salbuespeneko legeekin eta araudiekin behingoz amaitzeko. Gatazkaren ondorio guztiak konpontzea, preso politikoen auzia konpontzea, lehentasunezkoa da Euskal Herria Bildurentzat. Baina gure lanak Euskal Herritarren babesa eta bultzada behar du. Azaroaren 20an Euskal Herritarrok ezkerreko independentismoaren komunitatea osatzen duten pertsonek beste aukera bat dute euskal gizarteari eta estatuei mezu argi bat bidaltzeko. Euskal presoen auzia konpondu egin behar da. Bestetik, Bruselak Espainiari exigitu dio luza dezala pentsioak kalkulatzeko erabiltzen den epea Europako funtsak jasotzen jarraitzeko nola ez gobernuak onartu. Egin du horrela zenbaketa aldiaren egokitxapena 2022ko amaierarako ezarri dute. Bruselak eta Espainiak sinatu dute Europako funtsak jasotzeko pentsioen zenbaketa zabaltzea. Izan ere, Bruselak Espainiari exigitu dio luza dezala pentsioak kalkulatzeko erabiltzen den epea berreskuratze funtsak jasotzen jarraitzeko eta gobernuak onartu egin du. Erabakitakoa argia da eta zenbaketa aldiaren egokitzapena 2022ko amaierarako ezartzen du. Bart arratzaldean zabaldu dira akordioaren nondik norakoak. Bertan ere jasotzen dira gehiegizko kotizazio oinarriak eta pizkanaka gehiegizko pentsioak handitzeko promesa. Era berean Espainiak datozen urteetan bete behar dituen helburuak ere zehazten dira. Baina baldintzak ditu hitzartutakoak hala Espainia eta Brusela bilduko dira 3 hilean behin planaren aurrerapenak aztertzeko zein balantzea egiteko. Hala jarraipena izango du Espainiaren berreskuratze planak. Europaren baldintzetako bat da herrialdeak funtsak jasotzen jarraitu ahal izateko. Ohikoa da sinatutako kontratua batzordeak estatu kideekin sinatu ohi du funtsak ematen dituen bakoitzean eta horrela Espainiak 6 hilean behin Europako funtsak jasoko ditu. Beti ere hitzartutakoa betetzen badu bestela Europako batzordeak bertan bera utziko ditu diru laguntzak. Era berean, Espainiak uste badu helburuak lortuko ez dituela konpromisua hartu du garaiz abisatzeko. Eta nazioartera begira, Bielorrusia zigortzeko aukera aztertuko du Europar Batasunak krisi bat eragitea. Egotzita ehunka migratzaile Polonia eta Bielorrusia arteko mugan harrapatuta daude oraindik ere eta gauean Varsoviak dozenaka lagun atxilotu egin ditu muga legez kanpo, igarotzea egotzita. Irak, Siria eta Afganistandik joandakoak dira gehienak eta askok asteak daramatzate Bielorrusiako mugako kanpalekuetan bizitzen. Adin txikikoak ere badira tartean Polonia aldera igaro nahi dute eta handik Europako Batasuneko beste herrialderen batera joan. Baina Polonia kateak itxi ditu eta milaka soldadu bidali muga zaintzera horrez gain, iragarri du ez duela baztertzen NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundeari laguntza eskatzea.
Gaiaz aldatuta eta kultur arloari helduta euskarak ikus-entzunezkoetan duen egoera larriaren aurrean kezka azaldu du aste honetan Pantaiak Euskaraz taldeak Eusko Legebiltzarrean. Testuinguru honetan euskaldunek streaming bidezko plataformetan euskaraz kontsumitzeko aukera murritza dutela ikusita, kalera irten gara herritarren ahotsa jasotzeko. Nitaz ez dakizu guztia. Ikusentzunezko kontsumoa asko aldatu da azkeneko urteetan. Pantaiak Euskaraz taldeko ordezkariak Eusko Legebiltzarrean izan ziren aste hasieran euren kezkak agertzeko. Euskaldunen 47% kontsumitzen dituzte streaming bidezko plataformak, baina plataforma horietan euskaraz film gutxi daude. Netflixen 3, Disney Plusen 0, HBO Maxen 0 eta Amazonen 2. Horrez gain telesailik euskaraz ezin da ikusi horietan guztietan. Horiala Pantaiak Euskaraz ekimenak ondorioztatu du gazteen erreferenteak erdaldunak direla. Gaineratu dute zinema aretoetan ere egoera larria dela emanaldien 1% baino ez baitira euskaraz. Testuinguru honetan kalera irten gara herritarren ahotsa jasotzera. Gehiengoak esan digu ez dituztela ikusentzunezkoak euskaraz kontsumitzen. Ez gehienak gazteleraz izaten dira. Hor egon ez ditut hainbeste ikusten, baina bai txikitan nintzenean, hori dibujoa animatuak eta zintxan eta horiek ikusten dituen beti euskeraz. Ez dute ez ikusten, egia esan gazteleraz eta bestetan ere ez, ez dute askorik ikusten eta euskaraz, ez. Pantaiak Euskaraz taldeak iritzi du larrialdi egoera batean gaudela eta euskaraz ez kontsumitzeak ohituretan eragina daukala. Alex Aginalde plataformako kideak nabarmendu du aurre eta helduek ez badute erreferenterik euskararen etorkizunarentzat kezkagarria dela. Izan ere uste dute lotuta dagoela egoera hori euskararen kale erabilerarekin. Puntu bat baino gehiago galdu da euskararen erabilera kalean. Ekimenak uste du benetan premiazkoa dela aisialdian pausoak ematea. Asko. Azkenean ohitzen gera esaerak eta entzutera edo dana gazteleraz eta nahita ez urte etxereskigu. Izan daiteke. Azkenean, gauza asko eragiten dute, baina, izan daiteke gauza etariko bat, eta hori baita hezkuntza eta hori, azkenean denak afektatzen du, eta horrengatik euskara galtzen da, edo ez da hainbeste hitz egiten, eta hori barazo bat da. Bai, nik uste dut horrekin gaur egun horrela ikusentzunezkoak eta pixu handia daukate guztion bizitzetan, eta orduan zenbat eta gehiago ikusi. Egun goiturei begira euskaldun gehienek ez dute streaming bidezko plataformetan euskaraz kontsumitzeko aukera handirik. Azkenean ez baldin badago, guk ere ez da ezin dugu ikusi. Ez badigute eskura jartzen, ezin ditugu ikusi. Netflixen eta Amazonen beti ikusten dugu gaztelaniaz edo ingelesez edo frantsesez edo tal. Eta ez da hainbeste apoiatzen euskaraz egiten diren seriak eta pelikulak, eta ari ustez Euskal Herrian daukagu oso zine ona eta ez da apoiatzen, eta pena bat da. Egoerari aurre egiteko helburuarekin Pantaiak Euskaraz taldeak aldarrikapen taula bat sortu du euskalgintzako eta ikusentzunezko sektoreko beste eragile batzuekin. Zinebra biketarekin jarraituko dugu, abenduak. Bart berriz Euskalgintzaren kontseiluak eta hizkuntza eskubideen behatokiak hainbat zuzenketa. Gobernuari onartzeko bidean den euskararen bigarren plan estrategikoaren konpromiso argiagoak ezarritzen. Kontseilua beti izan du hizkuntza politika batek 3 zutabe dituela: araugintza, plangintza eta baliabideak. Horrek esan nahi du asko dakagula jokoan plangintza honekin. Are gehiago, 7 urteko plangintza bat planteatzen ari zaigunean. Jakin badakigu, Nafarroan aragintzaren zutabea ze ahula den. Aragintzaren zutabeak ze nolako oztopoak jartzen dituen. Aragintzaren zutabe horrek, alegia euskaren legeak berak, euskaldunon eskubideak lurraldeen arabera aitortzen dituela. Eta gainera, legegintzaldi honetan ikusi dugu aragintzaren zutabeak ez duela inolako harrera pausurik izan. Are gehiago, kezkaz ikusten ari gara eta aurreko asteetan hori salatu dugu, zer ari den gertatzen lan egaldietan, zer gertatu zen aurrekoa Nafarroko Parlamentuan kontratazio publikoen legea dela eta alegia atzera pausu batzuk gertatzen ari dira. Horrezegatik,
guk gaur aurkeztuko ditugu neurri horiek izaera politikoa daukate. Iruditzen zaigulako oraingoan plangintza erabili beharko dila, Nafarroako Gobernuak plangintza erabili beharko duela, araguintzan sortzen diren bidegabekeria horiek nolabait konpontzeko. Eta Durangoko liburu eta disko azokaz gaur ere bada zer esan ahotzeneak 50 kontzertu eskainiko ditu abenduaren 4tik 8 saioak Plateruenan izango dira eta 10 kontzertu egongo dira bertan egunero goizeko 11etatik gaueko 10 arte doako sarrerarekin. Ahotseneak bere aurtengo musika egitaraua iragarri du 56. Durangoko azokarako. Urtero legez ibilbide luzeko musikariek zein hasi berriek bat egingo dute azokak iraungo dituen 5 egunetan, abenduaren 4tik 8. Orodara 50 taldeek eta bakarlarik osatuko dute programazioa, egunero goizeko 11etan hasi eta gaueko 10etan bukatuko den kontzertu segidan. Musikazale eta kontzertu zaleek eskaintza anitza izango dute Durangoko azokako edizio honetan ere. Estilo aldetik zabala izango baita. Rockak, popak, folkak, hip-hopak, trikitisak, funkak, reggaetoiak, flamenkoak eta abar luze batek beteko dute ahotseneako eszenatokia. Aurten iaz bezala Plateruena kafe antzokian izango dira emanaldiak, ohiko karpen ordez. Eta iragan urtean itxi zuten aretoa propio irekiko dute ahotseneako aurkezpenak jasotzeko. Sarrera doakoa izango da, urtero bezala, eta aurrez aurre gozatzeaz gain, edozein txokotatik streaming bidez jarraitzeko aukera ere izango du publikoak. Durangoko azoka.eus webgunean zabalduko baitituzte kontzertuak zuzenean. Taldeei dagokienez, esan bezala, ibilbide luzea duten musikariak arituko dira. Willis Drummond, Anari edota Eskakeitan bezalako taldeak bilduz. Baina baita aurreneko lana aurkeztuko duten formazio hasi berriek ere emango dute kontzertua. Tartean Hipnosia, Lotura edo Kilimak taldeek. Kontzertu ez gain diziplina askotariko egitaraua izango du 56. edizio honetan ahotseneak. Solasaldiak, proiekzioak, arte eszenikoak, umeentzako ikuskizunak, ekitaldiak eta abar. Adierazitutenez, egitarau osoa azaroaren 22an aurkeztuko dute. Talbistegiaren amaierara helduta ezin dugu ahaztu gaur 100 urte bete direla Martin Ugalde kazetari eta idazle Andoaindarra jaio zela. Euskal kazetaritzak izan duen inpaktu handieneko figura poliedrikoa izan zen, obra oparoa eta ekarpen ugari utzi zuen beti euskara lehenbezi eta beti ere pertsona eta bere gizatasuna aurretik jarriz. Bideoarekin utziko zaituztegu eta bueltan elkarrizketari helduko diogu. Disfrutatu! Gaurko egunez duela 100 urte jaio zen Martin Ugalde Erradre euskal kazetari idazle eta politikaria. Mendeurrena ospatu eta Ugalderen figura omentzeko hainbat ekitaldi antolatu izan dira urtean zehar eta gaur ere ugariak izango dira omenaldiak. Jakin fundazioak maiatzean iragarri bezala, idazlearen lan guztiak digitalizatuta aurkeztu ditu eta itzulera baten historia eleberriaren irakurketa jarraitua antolatu dute ostean, Martin Ugalde Kulturparkean, Andoainen. Andoainen bertan jaioa 1921ean, Espainiako Gerra Zibilak zeharo baldintzatutako gaztaroa bizi izan zuen Martinek. Familia erabat zatitu zitzaion eta amarekin jo zuen Frantziara. Hainbat lekutan bizi ostean Andoainera itzuli eta Espainiako armadak soldaduskara eraman zuen Marokora. Hori bukatuta, 1945 inguruan, Diario Basko egunkarirako artikuluak eta herriko kronikak idazten hasi zen. Harik eta 57an 25 urterekin, Karakasera jo zuen arte, familiarekin berriz batzeko. Venezuelako erbestean garatu zuen gehien bere idazle eta kazetari sena. Hainbat argitalpenetan idatzi zuen eta zenbaiten zuzendari izatera heldu zen ere. Erbestean izanagatik euskararekiko erabateko lotura erakutsi zuen ibilbide osoan zehar eta horrek utzi du aztarna gehien Euskal Herrian. Garai hartakoak dira bere lehen literaturlanak, gaztelera zein euskaraz, ipuingintzan gehien bat. Politikan ere parte hartu zuen erbestetik EAJan afiliatu eta ardurako karguak izan da. 20 urte pasatxo Hego Amerikan eman ostean Euskal Herrira itzuli zen 79an.
Orduan ere bere jardun politikoari eutsi zion eta idazketan sakondu zuen. Azken garai honetakoak dira Ugaldek idatzetako 4 eleberriak, tartean entzutetsuena, Itzulera baten historia. Jada mende bukaeran bere bizitzako ametsetako bat izandakoa bete zuen, Euskaldunon egunkariaren sorreran parte hartuta. Espainiak jazarri zuen konpromiso horrengatik, eta bere osasunak Madrilera deklaratzera joatea ahalbidetuko zion aztertzen ari zela, zendu zen Martin Ugalde, 2004 urtean. Kaixo berriro plazandreokek beste urte batez, feministaldia antolatu egin du eta abenduan izan ohi den jaialdia inoiz baino lehen izango da aurten azaroaren 16tik 20ra. Hain zuzen, 16. edizioa izango da aurtengoa eta jaialdi osoa Tabakaleran izango da zentroko hainbat gunetan. Horren nondik norakoak ezagutzeko Leire San Martin antolatzaileetako bat dugu gurekin. Gabon, Leire? Gabon. Gabon. Konteguzu, sismikak leloa markatuko du aurtengo jardunaldiaren arira, zergatik? Zeri egiten dio referentzia? Bueno, guk urtero koordinazio programazio lantaldean planteatzen duguna da alako lelo edo hitz marko bat eta horrekin lotuta antolatzen ditugu edo gonbidatzen ditugu pertsona ezberdinak edo kolektibo ezberdinak beti ere bai gai aldetik eta bai formatu aldetik aniztasuna plazan edo jartzen, ez? Feminismoetatik datozen hainbat pertsona biltzen ditugu, eta aurten sismika lelo horren azpian, brainstorming deitzen den hori handia eduki genuen, porque lurrikararen ideia interesatzen zitzaigun, ez? Edo mugimenduaren ideia, uste dut sismikak badaramala, ez? Mugimenduaren ideia kontzeptuaren baitan, porque iruditzen zitzaigun, lurraren mugitze hori bai materialki eta baita simbolikoki ere lantzea interesatzen zitzaigula, ez? Eta lurraren mugitze horren baitan pentsatzen genuen, horre plazaratu ditzazkegun hausnarketak izan daitezke adibidez, lurraldeetan desplazamenduak adibidez behartuta egiten diren migrazio prozesuen inguruan edo arrazakeriaren inguruan ere hitz egin dezakegu. Bestalde batetik turistifikazio edo gentrifikazioaren inguruan hitz egiteko aukera ematen digu. Gorputzetan egiten diren dardarak, ez? Horre Elena Proust adibidez Bartzelonatik ekarriko dugu eta berak gorputz vulnerable edo zaurgarriek jasaten dituzten replika edo dardarroiei buruz hitz egingo dugu. Feminismoa bera beharrezko astintze bezala ikusten dugu, beharrezko lurrikara bezala ulertzen dugu, sistemaren eraldaketarako edo, eta gero ere bai, feminismoa beraren desplazamenduei buruz hitz egin nahi genuen edo. Feminismoetatik abian jarri behar ditugun aliantzei buruz, eta horiek ere programaren barruan eukiko ditugu, ez? Eta 16. edizio honetan, zuk esan bezala astintze edo mugimendu edizio honetan, zer aurkituko dugu, nola garatuko da? Gauza pila bat eta gainera enaiz hartuko danak aipatzen, ez dakit, 30 gonbidatu baino gehiago ditugu datorren astean, asteartetik hasita eta larun batera arte. Tabakaleran esan bezala, festa Moganbon izango da, Moganbo aretoan. Zer eukiko dugu, adibidez, Balfloresekin hasiko gara, ni nagola irrikitan bera entzuteko. Pedagogia queerren inguruan hitz egingo du, bera aktivista, idazlea, eskolan lan egindako irakasle boiero, feminista eta aktivista bat da. Eta online, bera konektatuko da, gelan edo salan egotera gonbidatzen dugu jendea. Baina Balfloresekin irekitza adibidez niretzat hori handia da, hezkuntzaren inguruan, porque hezkuntzak badauka, bere baitan mundua iraultzeko tresna, edo tresna da. Egun horretan bertan adibidez, Artxiberas del Humo edo Kearen artxibogiak izeneko proiektu batekin egingo dugu elkarlana Tabakalerarekin batera, porque elkarlanaren
ideia ere askotan garatzen dugu, eta bereiekin bisita gidatu bat, hauek dira historiaren astintze bat proposatzen duten kolektibo bat, Tabakaleraren langile hoiak, Tabakalerako langile hoiak, eta bereiekin batera, historia ofizialetik geratzen diren hoiei buruz hitz egingo dugu bizita performatibo batean, ezta? Hori izango da hasiera, gerora, Huelvako jornalerak borrokan, lurreko lana eta lurraren desplazamendu, lurraldeetako desplazamenduei buruz, eskarmentu handia dutenak. Edo proiektu lokalak adibidez, ez? Bertan, gure kontestuan, zer dago, zer mugitzen ari den ere, ez? Hori ikusiko dugu, 3 proiektu gonbidatu ditugu, gure haizeak pelukeria komunitario eta antirrazista, Tupust artetik datorren emakumeen komikigintza eta kolektibidadea zentroan jartzeko ekimena, edo Euskal Herriko neska gazteak eta bereiekin batera mahai-inguru bat planteatu dugu. Ez dakit, eske gauza pila bat, Aliantzas Rebeldes liburua, antiespezismotik datozen kideak, nor antiespezismoa bertan, Donostin, baina baita ere Parole de Queer izeneko publikazio, ezaguna den publikazio bat, beraiek ere antiespezismoa eta transfeminismoa uztartzen dute. Eta gero ere bai, gauza oso interesgarri bat, azken urteetan uste dut feministalian gertatzen ari dena, dela jende askok aprobetxatzen duela gauza berriak egiteko, esperimentatzeko. Eta adibidez, ostiralean, ez dakigu oso ondo, porque ez digute asko kontatu, baina Olatz Salvador, Ines Usinaga eta Lorea Argarate ari dira prestatzen Mauriziak ez dago inor hil, Mauriziaren inguruko edo, uste dugu, kontzertu bat, uste dut. Takit oso ondo, porque misterio handia dakago horren inguruan, baina hori ostiral gauean izango da, adibidez, Tabakaleran, edo Bea Egizabalek monologo bat prestatu du feministaldirako, ez? Eta guretzat ere hori oso interesgarria da, porque bada ere bai leku bat, nun jendea, bota daiteken eta gauza berriak probatzera ausartu, ez? Bai, zuk esan duzu pixka bat, baina, kokatzeko gaur egun kultura feministari lotuta dauden ahotzen, sorkuntzen eta diskurtzoen elkargune da feministaldia, baina nolakoa da gaur egungo egoera kultura feministari dagokionez? Zagaldera zaila, ez? Porque nik esango nuke kultura feminista inoiz baino indartsuago egon daitekela, ez? Uste dut geroz eta kontzienteago garela zemotatako zapalkuntzak jasaten ditugu, bai emakumeok, bai heteronormatik kanpo edo bizi diren gorputzak kontziente dira gara zemotatako zapalkuntzak jasate ditugu, geroz eta gehiago, geroz eta zentroago dago mugimendu feminista, antirracista, antikapazitista, en fin, horrelakoak. Baina nik uste dut ere bai importantea dela nolabait, nundi gatozen ere kontutan eukitzea, ez? Eta atzetik lan asko dago, azken urte eta azken mendean lan pila bat egin da, ezin ditugu ahaztu greba orokorrak, ezin ditugu ahaztu 70. hamarkadan borrokan egon ziren emakumeak, eta orduan nik uste dut, inbar dugula ere bai, errekonozimendu bat iraganetik datorren horri, eta gero ez pentsatu indartsu gaudelako dana lortu dugunik, ez? Ze bai nik uste dut oraindik ere, gauza asko dauzkagula lantzeko eta sistemaren eraldaketa lortzea beharrezkoa dela, bizitza sostengarriak ukitzeko, eta hortan nik uste dut oraindik lan asko egin behar dugula. Baina nik uste dut geroz eta presenteago dauzkagula, ez? Praktika feminista kultura, eta hori berri ona dela esango nuke. Bai, eta amaitzeko pixkat atzera begira egingo dugu. Laburbilduz, nola izan da ona llegatzeko prozesua eta konteguzu pixkat zer nolako bilakaera izan du feministaldiak? Feministaldiak 16 urte daramatza, Plaza Andreoken eskutik antolatzen orain dela urte pila bat. Esango nuke ere, bai, kultura feministaren indartze honekin ere bat datorren zerbait dela, ez? Horrelako jaialdi batek, horrelako jaialdi bat nahiko indartsu dagoela gaur egun, bai publiko aldetik, geroz eta errekonozimendu handiagoa daukagula esango nuke, ez?
lan asko dago ratzean, eta jende gutxi gara, subentzioen pendiente gaude, justifikazioak, deialdiak eta horrela. Baina, bueno, nik uste dut feministalia badagoela nolabait momentu garrantzitsu batean. Eta, hau, importantna izan daiteke, feministalia badela ere bai nolabait, debate feminista ez autokonplazienteak eukitzeko leku bat. Eta zentzu hartan uste dut, oraindik ere, feminismoaren barruan badauzkagula gatazka indartsuak, eta horiek plazaratzeko, horiek debatitzeko lekua ere badela feministaldia, ez? Data hori gordetzen dugu, Leire, mila esker gurekin egoteagatik. Eta disfrutatu 11. edizio honetan. Hori da, aurten jai aukiko dugu, beraz, pozik gaude. Bai, presten naz, besarkada bat, Gabon. Ale, agur. Eta zuek gogoratu, publizitatearen bueltan, solazaldian ikusiko dugula elkar. Orain arte. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Esaten omen dute bilbotarrok dena ematen dugula geure hiriaren eta geure jendearen alde. Eta orain Bilboko komertzioak eta ostalaritzak geure babes osoa behar dute. Babestu zeure auzoko komertzioa eta ostalaritza. Bertokoak. Erosi, kontsumitu eta dibertitu Bilbon. Lipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai bifatu. Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. Bai, irratia. Naiz irratia. Irratiak iraganetik baino etorkizunetik baitu gehiago, herri honek bezala. Horregatik gu, etorkizuneko irrati bat prestatzen hasi ginen. Entzun dugu gure podcastekin erritmo onean txukuntzen duzuela etxea. Badakigu autoan entzuten gaituzuela, oinez, autobusean edota tabernan. Informazioa guretzat ezinbestekoa da, eta badakigu zuei ere etxetik informatuak irtetea gustatzen zaizuela. Gehiago flipatzen duzuela gure adituen playlistekin, aplikazioen algoritmoekin baino. Anitzak zarete, eta hemen denontzako dago tokia. Horregatik guztiagatik, naiz irratia, musikan, entretenimenduan eta informazioan oinarritzen da. Baina batez ere, zuek guztiongan, elkar ulertzeko moduri onena baita, elkar entzutea. Neskak badakigu nola egin. Lasaietako gela zelaira. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Ixo, hemen nerea gaitza. Blokeatu da segi. Venga, aurrera! Emate gurra! Euskara, bihotzetik Espainetara. Tituluak nahi dituzu. Ez izan monarkikoa, ez jo zertzuelara, ez dauka emeriturik. Ega first eta abar bai online giro. Bai online. Sistema de masa. Ikasten duzulako zeure kasa. Kontxo, agirretxe eta duriz? Igirretxe. Idiriz. Premiren? Izteki, gernekeki pipirrik, kirikiti... Txiliti. Pipirrikin? Tipititikin. Pipirrikin, tipititikin? Bik. Indi? Infinity duzunean, dini aldatzen da. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin eta eskuratu 500 megako internet. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, Samsung hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Birgiti,
urtebete baino gehiago daramazue guri heroi deitzen. Baina gauza bat jakin behar duzue, ez da horrela. Izan ere, askotan behea jotzen dugu, mundu guztiak bezala. Heroiak baino askoz gehiago zarete. Gizakiok gizatasunez jokatzeko boterea dugu. Eskerrik asko Osakidetzako profesionalei. Eskerrik asko gizatasunez jokatzeagatik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Herri batean proiektu bat sortzea eta aurrera eramatea, azkenean bentaja asko ditu, ze lasaiago zaude, gertuago dituzu gauzak, ez ara mugitu behar, ez dituzu egin behar ezakitzen bat kilometro zure lan espaziora joateko. Gero ere bai artistak eta joaten dira herrietara inspirazioa bilatzera, pues eske herrian bazaude denbora guztian, inspirazioa etortzen zaizu bakarrik, ez? Plan Reactivar Navarra. Nafarroa suspertu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Niretzako landaremoan sortzeko proiektu bat izan da, ez naizela mugitu behar, bertan nagola, bertako jendearekin, eta dena errezago egiten zaidala. Nire posa handiena izan da, proiektu hau gauzatzea eta landaremoan bizi den herritarrak erabiltzea. Eta hori mugikortasun erantzun bat ematea. Plan Reactivar Navarra. Nafarroa suspertu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gabon berriro bagaude Zorazaldian, gaur Alaitzekin, ondo etorri. Eskerrik asko. Eta Carmelorekin ondo etorri bai. Eta ondo baditzuzue, lehenengo gaiari helduko diogu jarraian. Frantziako presidente Emmanuel Macronek iragarri zuen atzo, iluntzean erreaktore nuklearrak eraikitzeko lanei ekingo dietela energia berriztagarriak bultzatzeko eta gure engainamenduen mailara egoteko COP26-ren garaian. Bi argudio erabili zituen hori defendatzeko edo. Lehenengoa da independentzia energetikoa babestea, prezioen igoera eta ziurgabetasun geopolitikoaren aurrean. Nola ikusten duzu argudio hau? Nik uste dut orokorrean askotan hitz egin dugu eta batez ere azken bolada honetan hori tarifazoarei buruz, ezta? Eta orduan nik uste dut batzuk erabiltzen ari direla hori, tarifazoen kontua, eta hori, jendea gaudela aldarrikatzen publizitazioaren aldeko apostuak egin beharko direla, eta beste aldetik aprobetxatzen dute bebai, energia berrien aldarrikapenak, esateko hori nuklearrak beharrezkoak dira momentu honetan, bai independentismo apurtxu bat lortzeko Frantzian, eta beste aldetik esaten dute ez dutela kutsatzen. Nik uste dute kontrasan itxela dala, eta nik uste dut jendea batera behar dela, presionatzera, esatera, ez dugula onartuko berriro, hori nuklearrekin hasteko. Nik uste dut kriston aurrera pausoak egon direla arlo horretan, eta hau suposatuko luke kriston atzera pausu bat. Bai, asunto honek trampa dauka, ez da? Eta jendeak hori jakin behar du. Zergaiti dauka trampa? Begira, presentatzen da, ondo esan duzuen bezala, apur bat alternatiba iaia berde bezala, ez da, krisi honetan. Justu erregai fosilak kendu behar direla eta esaten dute, nuklearra, ze hori ez da erregai fosila, hori garbia da, eta horren ekoizpena iaia berdea da, ez da. Nok defendatzen du hori eta zergatik. Hor ikusten duzu Macron eta Frantzia gertatzen da datuetara basoaz, joan naiz da egon naiz begiratzen, eta hemen daukagu adibidez, nuklearren erabilera munduan, eta zeintzu diren nuklearizazioa oso edatuta daukaten herrialdeak. Eta hor, piko luze horretan lehen aldia agertzen da Estatu Batuak, hori genekien, noski. Baina gero jarraian datoz, Txina, Errusia eta Frantzia. Frantzia ere oso nuklearizazioaren eremu horretan kokatzen da. Pentsatu nortzuk, ez da? Hori batetik, hau da, Frantzia dauka azpiegitura bat,
ez bakarrik elektrizidadea lortzeko nuklearretatik, baita ere negozioa egiteko, eta negozio belikoa batzutan. Oraintsu egon da, lehia bat estatu batua da Frantziaren artean, submarino urpekari nuklearrak saltzeko Australiari. Eta hori da, milioiak eta milioiak dakartzan negozio bat, ez da? Gerra negozio bat, azken finean. Urpekari nuklearrak gerrarako erabiltzen baitira, ez da? Orduan, Frantzia dauka interes enpresarial oso handia. Bestatik, claro, ez dira erregai fosilak erabiltzen, baina zentral nuklear batek, bueno, arrisku ez aparte, da ikusi hor Fukushima eta adibideak, ez da, arrisku ikaragarria dira, baina dauka beste ondorio bat oso luzerako, epe luzerako, eta da hondakin nuklearrak. Hondakin nuklearrak mendeetan mantentzen dute arriskua, eta arrisku hori ezin dugu etorkizuneko mundura utzi, ez da? Orduan, benetan trampa hori dauka, eta une honetan, gainera, honantzan entorrela egonaiz ikusten, nola piztu den Alemania eta Frantziaren artean eztabaida gogor bat. Eta eremu horretan kokatu da. Frantziak egiten du nuklearren alde, eta Alemaniak gasaren erabileraren alde. Eta biak esaten dute, biak ala biak, esaten dute, bueno, erregai fosilak kendu nahi badira, transizio bat behar da. Energia iturri guztiz garbiak lortu bitartean, transizioa egin daiteke edo nuklearretan oinarrituta, edota gas naturalean oinarrituta. Ze horrek gutxiago kutsatzen du diote. Claro, bi daukate trampa, ze Alemania ari da jokatzen Errusiarekin, gas, olio edo gaseoduktu ikaragarria handi hoiekin, eta Alemaniak inbertsioa egin du aspaldi, ez dakit gogoratzen duzuen, baina egon zen Alemaniako kanzilerra izan zen Schröder hori kanziler izateari utzi zionean, Moskura joan zen da Gazprom, hau da gas konpainia estatalean eman zioten presidentzia, eta handabil, eta gaur egun Putinen defendatzailea da, ez da. Apur bat, gure etxera ekarrita, kasu hau da, esan daiteke Alemaniako Josu Imaz izan zela. Momentu batean etxetik badoa, aldatzen da herrialdez, Josu Imazek hemen egin zuen bezala, eta momentu batetik aurrera zuk ez dakizu, edo jatorrizko herrialdea defendatzen ari den, edo bere etxe berria, ez da. Eta hori gertatzen ari da, gaza ere negozio ikaragarri da. Eta Rusia eta Alemania hor daude. Birakariak ez, azken finean horrek mesfidantza bat sortzen du jendea ez, jendea esaten du zen orako interesak defendatzen duten gure politikariek. Eta nik bebai ikusten dudana da, jendearen beldurra erabiltzen ari direla olako proposamenak mai gainean ipintzerakoan ez. Ze azken finean, entzun duguna usmo bat Australian itxi, ez dakit egongo dira hori apagoiak, ez dakit nola esaten duten, ez? Eta jendea beldur dago, ez da? Eta orduan, jendearen beldurra erabiltzen dute olako proposamenak egiteko. Eta bebai, ez jakintu zen bat, ez? Batzutan, hasieran, orain dela urte batzuk, frakina bebai, saltzen ziguten berde moduan. Eta orain, nahi dutena da saltzea nuklearren historia berde izango balitz bezala. Nik uste dut hemen ardura eduki behar dituztela instituzioek eta haiek babestu behar gaituzte eta momentu honetan ate birakariak direla eta jendea ez du hori ikusten, edo bintzat mesfidantza hori sortzen da jendeen artean. Nik uste dut kezkagarria dela. Eta gainera geopolitikan faktore batzu daude, orain esplikatu ditugu batzu, baina beste batzuk ere esplika daitezke. Faktore asko daude normalean komunikabideetan agertzen ez direnak, ez da? Eta orain gogoratuko duzu eta egunotan agertu delako Poloniako mugan zer gertatzen ari den. Bielorrusia, Polonia muga horretan, ez da? Eta etorkinak, nola maltratatu egiten dituzten, eta hor fondoan zer dago, interes geopolitikoa daude. Da begira, honi lotuta zer gertatu den egunotan. Badago gaseodukto oso importante bat, Moskutik, Rusiatik, Alemaniara doana. Da alemanek hortik jasotzen dute gaza, horregatik daude hain interesaturik, ez da? Eta bentajako baldintzatak. Bueno, egunotan justu, ze kasualidadea, Polonian gazbideak irauli bat egin du, eta Alemaniarantz zetorren gaza aldatu egin dute eta berriro ere Rusiara itzuli dute.
Ze kasualidadea justu gatazka hori planteatzen ari denean. Zer da hori? Txantaia bat, noski. Errusiak eta Putinek zehatzago esan da egiten duen txantaia bat. Baina, azken finean, ikusten ari garena da, enpresek daudela instituzioen, hori, mehatzuak egiten, ez? Eta mai gainean jartzen ari direna da, nork dauka boterea hemen. Eta nik uste dut... Errusiaren kasuan bat dira, Gazprom estatala da, eta Putinek kontrolatzen du hori guztia, klaro. Baina hemen gertatzen da, Iberdrolarekin jartzen da argita garbi gobernuaren gainetik, Madrileko gobernuaren gainetik. Noski, hola da, ondo esan duzu. Datu horiek eman behar dira, eta jenteak ezagutu behar ditu, jakiteko benetan, orain Frantziako presidenteak esaten duenean, nuklearra dela alternatiba, ez dela joko garbia, ez dela hori egia, osea, atzean zer dagoen. Edo Alemaniak esaten duenean gaz naturala da transizio alternatiba, jendea jakin behar du, Alemaniak oso errez eta oso merke lortzen duela momentu honetan gaza ekialdetik. Eta Espainiar estatua dauka egundoko arazoa Argeliatik eta Marokotik ekarri behar duelako gaza. Eta hor bitartean dago Sahararen gaia, Maroko presionatu egiten du, osea, geopolitikak markatzen du askotan jarrera, eta ez dira azterketa objektiboak. Nuklearra oso arriskutsua da, orain lehen izan den bezala, eta oso kutsagarria da. Hori berde konsideratu nahi izatea eskandalo bat. Eta instituzioetara begira, zein izango litzateke zuentzat nuklear politika egoki bat? Egokia, ez erabiltzea nuklearizazioa, esan nahi dut, sistema hori oso arriskutsua da, bai aplikazio militarretan, biztan da, nolako desastreak provokatu dituen, ez da, Hiroshima, Nagasaki, da ondoren mehatxu bezala. Orduan, maila militarrean desnuklearizazioa da aukera positibo bakarra, eta maila zibilian, biztan da, ez dagoela zentral nuklear segururi begira. Alemaniagan aberatza dira, boteretsua dira, baina tontoak ez dira. Eta Alemaniak onartuta dauka desnuklearizazio era batekoa. Osea, sistema nuklear guztia desmantelatzea, hori horrela erabakita dauka. Orduan, zeo zergatik izango da, ez da? Horreki gitzarra jarri gozu, ez da? Bai, nik ez dut uste apostu hon bat egon aldenik, dinot, desmantelatu egin behar da, eta nik uste dut apostu bakarra, eta nik uste dut bada momentua transizio hori egiteko, eta nik uste dut garrantzitsua dela jakitea nork ordainduko duen transizio hori. Ze azken finean, pairetzen ari garenok, hiritarrok gara, ez? Dinot, eta suposatzen da instituzioek edo Europatik etorriko diren laguntzak, ez? Ea nor geldituko den diru horrekin, zer ordaintzeko, ze ikusi dugu Glasgowen gertatutakoa, azkenean, ambizio gutxi egon da, postureo asko, Iberdrolak paseukan hor estan bat eta horrekin esaten dut dana, dinot, ordan nik uste dut, jendea presionatu egin beharko dela, sistema aldaketa baten pausoak emateko. Eta ez bakarrik energiari dagokionez, baizik eta sistema aldatu egin behar dela. Nire neoliberalismo onaino ekarri gaitu, eta aldaketa egon beharko da, nahi baldin badugu mundu honetan bizi izatea. Esaten dute bi hamarkada pasatu ostean, hau pikutara doala. Eta ikusten ari gara, ikusten ari gara pausoak. Bidea, zein izango den, helburua edo. Eta nik uste dut ez gara kapasak kalera ateratzeko, hau aldarrikatzeko. Dinot, manifak egon aldira, baina nik uste dut bai ikusi behar dela, bai gure kontsumoa egiterakoan, sekumitzaile modun, nik uste dut boteretsuak garela, eta baita ere hauteskundetan. Nik uste dut sistema aldatu egin beharko dela, eta laster, zebestela, dana pikutara joango da. Bai, sintoma bat dago oso larria, eta hor bueltatzen gara egunotan dagoen gailurrera, ez da? Eskozian dagoen gailur horretara. Eta seinale bat dago oso larria, eta da hor dago zientzialari talde bat jarraipena egiten, eta jarraipen kritikoa egiten hor prestatzen ari diren akordioen gainean da bat. Da gero daude estatuen ordezkariak. Ze gertatzen ari da? Estatu arrazoiak eta estatu interesak gainezarri egiten dira
erabaki eta azterketa zientifikoen gainetik. Osea, zientzilariak ari dira esaten kontuz, hemen ez da akordio egokirik hartzen, eta hemen zientziak esaten diguna da oso gaizki doala, baina estatuek, eta ze estatu gainera, ez da, ari ira defendatzen beraien estatu interesa eta estatu irabazia, da enpresa irabazia. Zuk aipatu dituzu, da ondo aipatuta Iberdrolak aurten krisi larri honetan 2.400.000 milioi irabazi ditu. Harin esaten da. Bueno, eta ze estatu daude orain esate baterako Eskoziako gailurrean traba jartzen, pentsa, Saudi Arabia, claro, Saudi Arabia, ikusten da ze interes daukan. Australia eta Brasil, bereziki, ez da, ari dira esaten, ez dutela onartuko, gaurko albistea da, ez dutela onartuko ondorioetan erregai fosilen gaia aipatzea, ez dutela onartuko, hau da, betoa jartzen dutela, jode, erregai fosilen gaia ez bada tratatzen zuk esango dira, zu, ze neurri hartuko den, aldaketa klimatikoa geldiarazteko, hori da, osea, zientzilari guztien eta zientziaren gainetik jartzen dira estatu konkretu batzuren interesak. Eta horrek garamatza guztio pikutara biztan da aldaketa sakoma da matxinada bat egin beharko dela azkenean mundu mailean, matxinada zibil bat egin beharko da, ze estatuek ez dute geldituko hau, ez dute aldatuko. Gainera, aitzakitza eta hartzen ari dira, COVID-aren krisialdia, ez? Osa, hor, geldialdi bat egon denez negozioak egiterakoan, partean esaten dute, negozioa lehenengo, eta gero ikusiko dugu, neurriak ipiniko ditugun edo bermatuko diren. Hombre, eta gero dago, enpresen etika eta estatuen etika, begira, gaurko albistea da, The Washington Postek salatu egin duela, erreportaia interesgarri bat egin du, eta salatu egin duela, estatuek eta enpresek ematen dituzten datuak CO2 isuriei buruz faltzoa direla. Askoz ere gehiago jaurtitzen ari direla, askoz ere gehiago. Orduan, klaro, egiten ari garen kalkulu guztiak erratuta daude ze informazioa faltzua da. Orduan, klaro, arriskua askoz ere handiagoa da, zeren benetako datua, eta hori The Washington Postek publiko egin du, estatu batuetan. Eta mundu mailan eskandalo bada gaur bertan. Orduan, klaro, horrelako mundua mugitzen gara. Eta hor zientziak, ez arrazoiak, ez logika demokratikoa ez du agintzen dutena dira, estatu eta enpresa handien interesak, lobien interesak, eta horien menpe gaude. Baitu, Carmelo, zukoin epatu duzu zientzia, eta justu hemen daukat datu bat, adibide moduan, Alfredo García, divulgatzaile zientifikoa da, eta lamordaza.com edabide digitalean egindako elkarrizketa batean, adierazi zuen bere ustez, Espainiako kombinazio ideala izan beharko litzatekela. 70% energia berriztagarria. Eolikoa, eguzki energia, hidraulikoa eta bar. Eta 20% energia nuklearra. Beren ustez bateragarriak direlako, eta bueno, Espainian kombinazio edo perfektua izango litzatekelako. Hor dago jatorrizko falazia bat. Eta falazia da etorkizunean egin daitekela orain daukagun kontsumo maila eta hazkunde maila mantendu eta energia iturriak aldatu. Hori ezin da egin. Hori da lehenengo arazo larria esan nahi dut. Energia berriztagarriek ez dute ematen orain mundu aurreratua deitzen den honetan daukagun gizarte eredua da konsumo eredua da konsumo maila mantentzeko. Hor dago lehenengo arazoa. Osea, planteatu behar dena da aldaketa bat ondo sugeritu duzun bezala sisteman bertan eta ereduan esan nahi dut aldatu egin behar da sistema honek daukan ekoizpen eta gastu, energia gastu, erritmo ikaragarria eta konsumo, osea, hemen elikagaietatik hasita eta arropetatik jarraitu, autoetatik jarraitu, esan dut, egiten dugun energia konsuma disparate bat, eta munduak ezin du jasan hori. Erregai fosilekin ere ez, baina eske, klaro, erregai fosile horiek ezin ditugu espaitugu jarraituko erabiltzen, ezin ditugu ordezkatzu energia iturri garbiekin, ze ez dago horretarako, ez du ematen horretarako, ez du emango. Orduan, egin behar duguna da desaskundeaz hitz egin.
Hau da, desaskundea ezinbestekoa da. Esan dut, gaur mendebaldeko gizarte hauetan egiten den gizarte garapen eredu hau aldatu egin behar dugu. Eta desaskundea ezinbestekoa da. Hemen eta gero, baita ere, esate baterako Txina, India eta halako estatu ikaragarria handietan eta zeintzuk ari diren, hainbat kasutan, Txinaren kasuan, por ejemplo, hemen jarraitu den eredu berbera errepikatu nahian. Txina krisi honen aurrean zer egin du, bere ikatz produzioa eta ekoizpena multiplikatu. Eta hori zuzenean doa, krisi klimatikoa larritzera aldatu egin behar da, eta desaskundea planteatu behar da, eta beste pauta batzuk, gizarte pauta batzuk konsumari buruz, baina gu hasi beharko gara. Eta gero beste jarraitu, beste lestago zer eginik. Orduan, falazia hemen dago, 130 energia nukleara, aizu parkatu. Eske 130 hori igual ezin dugu erabili. Ez da behar. Da gainera, zetako sortuko duzu alako arrisku ikaragarri bat, ja ez urteetarako, baizik eta mendeetarako, ez da? Ondakin nuklearra sortuz, baina erotuta gaude. Guztiz adoz, nik uste dute sistema eredu aldatu beharko dela, pedagogia behar dugula, gizakiok, baina baita ere, batzutan ardura asko gelditzen da jendeen gainean, eta nik bebai konpartituko nuke instituzioekin, eta nik uste dut bebai gutxiago kontsumitzeko bebai hiri ereduak aldatu beharko dira, bai, auzoetan zerbitzuak egon beharko dira, ez mugitzeko beste puntutaraino, erosketak egiteko, edo dana dalakoa, edo lan egitera joateko, eta nik uste dut hor badaukagu askoz hurbilago, aldaketa txikiekin, nik uste dut, konfinamendu garaian guztio konturatu ginen, zeintzuk ziren lehentasunak hiri honetan, Bilbon, eta zeintzuk aldaketa txiki batzuekin, nik uste dut, kriston aurrera pausak egon alko lirateke, konturatu ginen, auzoetan ez dau zerbitzuetan, ez dau zerbitzuak, joan beharko zarela beste puntara hainbat gauzak egiteko, kontsumitzen dugun elikagaia ez da hemengoa, nik uste dut, horretaz ere hitz egin behar dugula, ze batzutan, gai potoloak direnez, ikusten dugu oso urrun daudela, baina nik uste dut, hiri politiketan bebai pausoak eman beharko ditugula, eta hor nik uste dut hiritarrok badaukagula hitza eta erabakia, edo euki beharko genuke. Dudari gabe, barkatu, apuntetxo bat egin nahi dut, horren arira, ez da. Begira, Euskal Herrian egin dugun herritarrok, eta jende boteretsuaren kontra, eta enpresa boteretsuen kontra egin genuen, baina egin genuen gauzarik interesgarrienetako bada hemen zegoen zentral nuklearren plan guztiak geldiarazi. Kostatu egin zitzaigun, oso latze izan zen lortzea Lemoizia instalauta zeukaten. Eta hala ere lortu genuen geldiaraztea. Hori da herri honek egin duen gauza positiboenetariko bat. Eta begira, zema kostatu zen da ze jente zegoen nuklearren alde, zelako botereak lortu genuen. Osea, lor daiteke. Zergaiti dio dan hau? Begira, orain bueltatzen bagara nuklearretara, sistema horiek hain dira jentearen kontroletik urrunduak, hain dira elitezkoak, hain dira garestiak instalatzen, eta egiten dute gizarte eredu autoritario bat, antidemokratiko bat sortu. Lotuta doa, Iberdrola, energia nuklearra, horiek ze gizarte mota antolatzen dute, ikusi orain segertatzen ari den. Egundoko lapurreta egiten ari dira, argindarraren presioan, eta inok ezin du, ez da gobernua berak ere ezin du gelditu hori. Halako gizarte ereduak ez ditugu nahi. Arriskua dira eta amenazua dira. Orduan, nuklearizazioa da, autoritarismoa, da arriskua, da egundoko problema sortzea etorkizun urrunerako, eta hori ez dugu nahi, ez dugu behar. Aldatu behar da. Dirudi gure errua gurea dela, plastiko botila bat ez dugulako birziklatzen, edo ez dugulako, ez da? Instituzioak bebai, errudunak dira, honetan. Orduan, hezkuntza landu behar edo sistema orokorrean aldatu beharko genuke edo, behintzat horretarako lan egin, ez da? Ni horren aldekoa naiz. Ez naiz pertsona oso fededuna, baina ni fedea dekot gizartean. Benetan esaten dute, badauze, batez ere Bilbon edo Euskal Herrian, kriston mugimenduak, apostuak egiten dituztela, eta nik uste dut ideiak dituztela, hau,
gerta ez dadin. Ordan guazen entzutera jendea, ez? Eta sartuko dut, ze zapatu honetan deko pentsionisten mobilizazioa, eta nik uste dut, hor dago gizarte presioa, hortik abiatu beharko gara, nik uste dut jendearen presioa edo ahotsa entzun behar dutela, eta orduan animatzen dut jendea parte hartzeko zapatu honetako mobilizazioan, arratsaldeko 5:30 plaza eliptikatik aterako den manifestazioan. Nik uste dut hori izan beharko dela gure apostua, ez? Kalera ateratzea eta eskatzea, ze bai, aipatu duzu errudunak garela, baina bai ardura bat daukagula, ez? Eta nik uste dut gure apostua izan beharko dela hori, instituzioen aurrean eta enpresen aurrean, esatea zer aldarrikatzen dugun eta zer nahi dugun. Claro, krisiak, esan genuen COVID-a hasi zenean, ez da? Aprobetxatu behar zela krisi hori gauza batzuk aldatzeko. Baina aldatzeko esan nahi genuen hobekuntza, sistema hobetu eta ez okertu. Ordan bakarri falta zaigu oraingo krisitik nuklearizazioa ateratzea ondorio bezala. Nik uste hori dela atzera pausu ikaragarri bat. Euskaldunok zerbait lortu badugu eta lortu dugu asko kostata, orain ez gara etorriko hori dana bota eta nuklearrak instalatzera hemen. Osea, zergatik desinstalatu ziren? Esen kapritxo bat izan. Zergaitik herri honek egin zuen nuklearizazioaren kontra? Zer gertatu zen gero Harrisburg, Japonian, hainbat tokitan. Zergaitik Alemaniak ez du nahi nuklearrik, hombre, hori iruzur bada, eta gainera iruzur oso interesatua. Esan nahi dut hori interesa daude eta interes hori salatu egin behar ditugu, eta hortik ez goaz bide honetik. Eta orain Carmelo justu atera duzula pandemia osteko zera hori, benetan pentsatzen duzue aldatu egin garela? Egontzan horre pixkat jendea esaten, hortik pertsona hobeak izango ginatekela gero, ez dakitzer, pentsatzen duzue aldatu egin garela? Pandemia eta gero? Nik alde batetik ikusten dut berak aipatu duena. Pandemia edo krisi hau aitzakita hartzen dute, bai nuklearrak sartzeko, bai kriston murrizketak jartzeko, baita ere ez dakit privatizazioaren aldeko pausoak emateko, espero genuen guztia gertatzen ari da. Esaten genuenean hori. Arreta telefonikoa hemen dago. Osa, holako pausoak ematen ari dira konturatu gabe edo kontura minot, batzuk bagenekien holako gauzak gertatuko ziren. Orduan nik uste dut alde horretatik edo kaleragoaz edo pikutaragoaz, eta beste aldetik nik baikorra naiz, ze elkartasun sarea sortzearena izan zen, benetan, harritzekoa, zoriontzekoa, ikustea nola hiritarrok atera ziren besteen beharrak betetzera oso polita izan zen. Nik hor bai ikusten ditut aurrera pauso onak, ez? Bai ikusten ditut alde txarrak, baina baita ikusten dut hori elkartasun sare batzuk mantenduko direla eta bere lana moldatuko dutela beraien auzoetan lan egiteko eta hor dauden beharrak aurrera eramateko. Nik baikorra naiz zentzu horretan. Aldatu egin gara diozu, ez da? Galdera ona da begira, bai, aldatu egin gaitu krisiak eta ez beti onerako, ez da? Nik uste dut, gaixotasunak, lehenengo hildakoa sortu ditu, asko, bigarren komunikazio arazo larriak sortu ditu, eta gure artean gaur egun dagoen harremana oraindik orain, hor dago virusa oraindik, ez da harreman natural bat, ez da oso baldintzatua dago oraindik orain, ez da, eta gero osasun mentala nik gartzen dut asko aldatu dela, nola ez, eta okerrera egin duela, ez da, gazte jentearen artean, da oro har jenteak isolamendu luzeak, beldurra, gaixotasuna provokatzen duen beldur hori, ingurukoak hiltzen ikustea, hori oso latza da, biztan da, krisi sakon bada. Baina krisiak aprobetxatu behar ditugu positibatzeko. Nik uste ondo apuntatu duzula, ez da laiz. Da nola positiba daiteke, batetik hemen oso edatua zegoen individualismo ikaragarri bat, azken aldian. Eta hori gizarte honen arazo latz bat zen eta da. Nik uste hortik, zuke aipatu duzun elkartasun, esperientzia horietatik eta atera behar dugu hori gainditzea. Nik uste individualismora ezin garela itzuli. Ze horretara
itzultzen bagara, bizi izan garen bezala azken urteetan, hori aprobetsatu egiten dute betikoek, sortzen ari diren oligarkia horiek, boteretsu horiek, eta gizarte gerota antidemokratikoagoa eta latzagoa, da arriskutsuagoa sortzen ari dira. Da nik uste hori ez dugula onartu behar. Aprobetsatu behar dugu individualismoaren kontra egiteko, elkartasun sareak edatu politikara ere bai, edatu behar ditugu, da ez diegu utzi behar berriro halako restaurazio erreakzionario bat egiten. Ez osasun mailan privatizazioekin, ez da ere energia iturrien mailan nuklearizazioarekin adibidez. Nik uste dut enpresa monopolistiko eta estatu oligarkikoien kontra egin behar dugula, da neurri antidemokratikoen kontra egin behar dugula, modu positiboan. Nik bai uste dut, ez dut esperantzarik Eskozian gailur horretatik aterako denaz, ez dut baten esperantzarik. Esan dudanagatik. Baina bai, espero dut, herri matxinada bat egotea mundu mailan, azken finean, hartzen ari diren norabide hori salatuz eta irauliz. Irauli beharko dugu. Bestela planeta arriskutan dago, benetan dago arriskutan. Eta nik uste hori beharko dugula gizarteak, gizarte zibila deitzen den horrek, elkartu eta matxinada bat egin beharko dugu hau guztia aldatzeko. Benetako iraultza bat egin beharko da. Beharrezko izango da, Nik uste dut artikulatu egin beharko dela ze jendea amorrua bai sentitzen du, ez? Osasungintzan bizi izan ditugu murrizketak. Orain, samurren ambulantzien zerbitzua itzi nahi dute. Hori da, udaletxeko ardurapean dagoen zerbitzu bat. Orduan, nik uste dut, badauz murrizketa batzuk. Eta bebai, zenolako norabidea hartzen ari garen, ez? Zerbitzu publikoetan, orain, zita previa hartu behar duzu, baita errolda eskatzera, joateko. Interrogatorio bat egiten dizute, zertarako nahi duzu, niri lekunean, da zer, aizu, nik daki zertarako nahi dudan, behar dudalako, baina zer gaitik, zer daukazu, eta interrogatorio bat medikoarekin egon alizateko, mesedez. Eta gainera hori espazio publikoa gero eta murriztu egiten dute, ez? Dinot, hori, auzoko jai batzordeak erabiltzeko, zentro zibikoak bebai erabilializateko, dekozu hor, burokrazia itzela, ez da? Orduan, ostalaritzan zabaltzen baldin badago dana, ez? Gutxinaka, guazen bebai zerbitzu publikoa zabaltzera, eta guazen osakidetzan normaltasun, betiko normaltasunera eta lehenengo arreta bultzatzera, nik uste dut, bai, kalerat irten behar garela gauza guztiak aldarretikatzera. Eta nik uste dut jendea badagoela pres. Behar dutena da, apurtxo bat, ez dakit, artikulazio bat edo, dinot. Eta baitu, osasungintzaren arira, bakizue aurtengo ekainean eutanasiaren arautegia onartu egin zala, eta duela bi egun, balize triste batekin topatu ginen, 4 hilabetez egon zan 83 urteko emakume bat, egon zan eutanasia eskatzen. Baina, nola gertzen zaben, osasun zentroko medikuak eta inork etzion eskaera hori izape ditu. Orduan, zer gertatzen da eutanasiarekin, itzaron hilara horiek oso luzak izaten ari direla, eta eutanasiak ez dira momentu egokienetan heltzen ari. Hemen beste kudeaketa txarre bat dago horren atzean, ez da, osasungintzaren murrizketak edo zer ikusirik dute honekin bebai? Eukiko dute, orokorrean ikustu dut burokrazia itzela dagoela hainbat gauzak lortzeko, ez da? Eta jendea desesperatzen da, eta olako gauzak gertatzen dira. Nik uste dute, nik ulertu aldut, kulturalki, heriotzaren beldur garela, ez? Baina nik uste dut eutanasia eskubide bat izan beharko dela, nik uste dut heriotza duina behar dugula, bai zahartzaro duina, baina baita heriotza duina behar izango dugula, eta burokrazia ezin du oztopatu hori, eta nik uste dut kasu honetan bazegoela bebai kontzientzia eragostearen figura erdian sartuta, eta horrek ezin du oztopatu jendearen eskubideak. Batzutan gertatu izan da, abortuaren kasu batzuetan, eta nik uste dut, irizpeak malguagoak izan beharko direla. Burokrazia ezin ditu gure eskubideak ukitu. Eta nik uste dut hori da nire iritzi pertsonala. Bai, hori eta gehiago egon da kasu honetan, nik egin dio jarraipena, ze benetan deigarria da kasua.
83 urteko emakume bat, Emilia izenekoa zen, eta Zaragozako herri txiki batean, Las Fuentes edo herri batean bizi zen. Eta, klaro, bizi baldintza ziren, benetan larria, gaixotasun kongenitoa zeukan, aldakan, eta progresiboa zen, 83 urterekin, orduan, 5. pisu batean bizi zen igongailurik gabe, eta ohean egon behar zuen denpora guztian praktikan, hori esen bizitza bat, ezta? Orduan, berak, alabaren bitartez da bar, ezagutzaren eman zuen kasuat, esan zuen banik nahi dute, orain lege badago, eta eskubidea daukat, nahi dute eutanasia aplikatzea. Ze gertatzen da? Lehenengo, bere ohiko medikuak esaten dio, ez, bera ez dagoela prest, da ez diola biderik emango, eta ez dio biderik ematen. Bueno, baina horrekin legearen kontra egiten du. Ze, ezin du esan ojezioa eskubide badala kasu horretan. Ojezioa bere eskubide subjetiboa da bai, baina ojezioak posible egiten du berak personalki ez aplikatzea eutanasia, baina ez dio bermerik ematen, ez dio eskubiderik ematen mosteko bidea, ezin du hori egin, da bideari bidea eman behar zion. Esan nahi dut, 2. mediku bat deitu behar zuen, 2. mediku horrek zertifikatu bat eman, eta gero ja erabakia hartu, noiz da nola aplikatzen den. Orduan, hor delito badago. Familiak, Emilia ja suizidatu da, ez da, desesperazioan. Hori atzartu zan dut, baina bai lehiotik. Bai, baina Emiliaren familiak nahi badu hori epaitegitera eraman, hor delito bat egin du mediku horrek. Ezin du kontzientzia eragozpena erabili edo argudiatu bide hori izteko. Horre emakume horren, Emilia emakume nagusi eta gaixo horren eskubidea legeak babesten duena, ezin du berak horrela murriztu. Berak esan dezake, berak ez diola aplikatuko, daude beste mediku batzuk. Baina ezin du bidea moztuta hori da egin duena, oso larria da, oso larria. Ze gertatzen da, Espainiar estatuan oso edatua dagola, eta orain zoritzarrez elikatu egiten dute eskuin muturretik eta eskuinetik, dago kultura zaharkitu bat, nahasketa bat erlijioa gaizki interpretatua, eta gero ohitura kultural zaharrak, eta heriotzaren konzezio erlijioso mitiko bat, eta bizitzarena, eta orduan inori ezin zaio onartu bizitza hori jainkoak ematen dut. Halako historiakin noragoaz, halako kasutara, hau da benetako tortura bat egin dena, eta azkenean begira nola ze amaiera izan duen, ez da? Hori eskandaloa da nik uste dut hor botere publikoak sendo jokatu behar dutela eta argitu behar dutela hori eta erantzukizunak eskatu. Ze hori benetan kaltetua izan da biktima gizajo hau, emakume gizajo hau, ez da? Bere buruaz beste egitera behartuta baldintza horietan. Osea, lehioti bera salto egin da, mesedez. Baina indar politiko eta erlijioso hori zuke komentatu duzuna, hasieratik dago eutanasiaren debatean, ez da? Bai, eta abortuaren debatean, claro. Da orduan, pertsonen eskubidea direnak eta egoera ekstremoa direnak, begira, trabatu egiten dituzte halako historiakin, baina ez gaudela erdiaroan. 21. mendeak gaude, daia eskubide horiek ja lege bihurtuta daude, eta zuk ezin duzu halako jarrerarik hartu eta trabatu pertsonen oso oinarrizkoa diren eskubideak, ezin dituzu trabatu. Zure ideologia zure izango da, baina maila pribatuan gordezazu. Da zuk ezin duzu pertsona bat horrela kaltetu, estremo horretaraino eraman, baina zer da hau. Hor botere publikoei jokabidea argi bat eki behar dute, eta ez daukate Espainian, hori da arazoa. Espainia da, oraindik uste, estatu oso zarkitua, eta oso antidemokratikoa bere jarreratan. Eta kultura hori nagusitzen ari da, eskuin muturrak, eskuinak, eta esain eskuinak, baina erakunde publikoek, hemen dago, Consejería de Sanidad del Gobierno de Aragón, eta aipatzen da arduradun bat, Sira Ripollés, da dino, ha habido un fallo, ez haizu parkatu, hori ez da, ha habido un fallo, hori zeuzer askoz larriagoa da, ha habido una actuación totalmente antidemocrática y delictiva, trabatu egin da, eskubide hori. Zer egin, honen kontra, nik uste dut, gauza batzuk edo gai batzuk arautuak daude, baina ez dago jarraipen kortasun bat, ez daude instituzioak horren atzetik bidea errasteko. Nik uste dut, erabaki batzuk baditugula,
etxe bizitza, hainbat aipatu alditugu, baina gero ez dira bermatzen, ez? Eta ez dira bermatzen, beste interes batzuk daudelako erditik sartzen. Orduan, babestu behar gaituztenak instituzioek dira. Orduan, ardura beraiengan ipintzen dut. Nik uste dut, olako kasoak gerta ez dadin, badauz hori, burokrazia gutxiago, egon barko da instituzioa nik uste dut urbilago eta ez urrunago eta askoz gutxiago interneten bitartez. Ni jarraitzen dut arreta presentzialen kontua dela eta ez osasungintzak, zerbitzu publikoetan, olakoetan pertsona batekin hitz egin behar duzu. Eta ez zure medikua izan beharko dela hori hitz egingo duena 3. pertsona horrekin, bigarren mediku horrekin. Bezik, nik uste dut zerbitzu guztiak urbilagoak izan beharko direla eta errazagoak hori, lortzeko hori arreta presentzial eta urbil hori. Eta zuk aipatu duzuna, bai, estatua laikoa da, baina hemen Eliza boterea dauka, nik uste dut inork ezin du esan ezetz. Eta kulturalki hemen, lehen aipatu dugun osasun mentalen gaixotasunak txartu ikusita daude, suizidioak txartu ikusita daude, abortua txartu ikusita dago, eta bai, eutanasia txartu ikusita dago. Ez dugu denbora jarraitzeko debatearekin, mila esker gurekin egoteagatik, eta zuek gogoratu ez biharrez jago astelenean, hemen egongo garela berriro, gaueko 9:00 gutxitan gakoak saioan. Mila esker eta gabon.